Eta hemen txauzue, final erdionetako protagonistetako bat. Aritz Erkiaga, Ispasterko izarrondia. Artista errematatzailea, erreboteatzaile bikaina, errebesista aparta. Eta azkenengo bolada honetan, nagusitzen ari den mutila. Eta atzelaria berriz, Markina Xemeindarra izango du. Mutil gazte indartsua. Zezena, sekulako zezena. Eta hortxe dator Jon Zabala. Erkiaga bikote bekola. Kitzelako bikote osatzen dabe. Boteretsuela, gure. Erkiaga eta Zabala kantxan. Eta hauei aurre egingo dietenak berriz oso bikote orekatua. Lehendabiziko partida oso ondo jokatu zuten, bigarrenean mendean hartuta eduki zituzten. Gaur ea zerlako jokoa erakusten duten. Aurrelaria, bertako semea. Hementxe sortutakoa eta pilotari egindakoa. Gurekin da Diego Beasko etxea. Jarraitzu gure hau bera jendiek. Eskolako arribitxixe. Aurrelari magiko bat. Errematatzaile petoa. Veteranoa, baina ikusten duzue. Mutingoa dirudi oraindik ere. Lehendabiziko partidan erakustaldi gogoangarria egin zuen. Eta ura errepikatzen saiatuko dira gaur. Eta laugarrena falta zaigu. Berriatuarra dugu. Aldazabal anaietako bat. Ibon Aldazabal. Gehi ataten. Gure rekordmana. Rekordmana bai, berea da. Errekorra. Bere rekorginesa. Berritxuki. Pantalla diraiko deu salto alazter. Gure kobra. Gure txibo. Ibon Aldazabal. Hortxe beraz gaurko lau pilotariak eta, aurreko kuadroetan. Maila handiko artista bi. Eta atzeko kuadroetan berriz oso desberdinak dira, baina biak dira mutil. Indartsuak, altsuak, boteretsuak. Jonek nire modun badauke domineta gisa jokatzen dau. Zer remon, dauketen dana eta aldala espektakulu, ia, jenti animetan dan. Ormabikoa! Oso importanti da, koño, zinda txapelketi asko falta, baina bueno. Ziera ona, zan genke, baina bita utira zitxe, Gustora, hasiera nervioso, aixe, fallo itxuaztenan tonto batzuk eta, ezin dien. Filipinas esaten, cuando difícil fácil da, cuando fácil difícil. Piskat hasieran apur bat nervixo puntutxu bat eukio, gero ja partidu sartzen junala, auto sentidunaz eta gero gustora. Ez ezilik egitza zer eskatu. Hogototxua jokatzi gaur igual, baina bestelan resultatu aldetik oso pozik. Partido berez izango da ez, naixak alkarren kontra. Kontraixuak geisha izen di. Impotentxixi sentidot. Aurre urtin ba bi gran eslametan, bisetan zein final aldu nintzen, eta ia urten ba aurrera itxegun. Eta aurreko kuadroetan berriz
Bi artista errematean oso trebeak direnak biak, ez daukate zerikusirik, oso desberdinak dira, baina biak dira maila handikoak eta ikusteko benetan gustagarriak. Inspirazio bila edo, biek ere itsasaide hartzera jo dute. Partiduek azkenin apurtxo diferentik izan ziren, ezta? Lehenko partiduen dana joan zan oso ondo. Gero ja bigarren partiduen apurtxo diferentik izan geuzi, ezta? Partidu diferenti eta resultatu diferenti bai. Bi garaipenaz finalerdi eta sailkatzi egiz izan gure animuk igo dituz, egiz da partidu batera finalerdizetan dozera aldala pasau. Oso fuerte dabiz, txapelketa hona egiten dabiz, baina eurek iruzetera joan diez barandik eta leken kontra. Perfecto onbi gara irabazteko, baina nik uste dut aukera ondizeteko guzela. Diego eta Ibonen kontra ez da partidu erretza izango, erakutzi duen euren lehenengoko partiduen segitzeko gai dizen. Diego gaurrien berak nahi ban, pilo bat antoi bazan, utzik barik, eta badakigu hori itxeko gai dela. Delantero antzerakoa gara, remate asko egiten gune, reboti ondo, lo que pasa que berak bere errebesiztia da, eta ni eskumiaz joatzot. Bai, nik eskumi saki atagateko bakarrik, eta kortadaren bat edo beste. Niri errebesagaz eta atzera dominetan hasti guztete jate, eta gero dominotakuen aurrien topau eta errematau. Zela izari pixkat deskantza du emoteko errebotieti guztete jate, horretxe pixedi neuri geixen guztete agatezen arma. Tantuek diferente iten guz, baina tantu asko iten guz. Orduen beran kontra jokatzi, da kanbizien bizu apurtzu defentzie. Ikuizu guren partidu osoan errebesista bat zelan defendidu. Da niri, alrebes, eskumia, ezta? Guk gure joku egin bidugu eskerreko orman ipini pelotie, berak bere eskumiagaz mina handi xeitzen da belako. Eskuma oso hona dago eta eskumara botaten badugu, ja hor bai arazotan gaz. Eurek egin bidabena da atzera bota, niri arrime asko pelotie, eta guk aldiz zabalari bota pelotak, errebotien ez luzetu pelotie, eta gero hor eurrien eskerreko ormien asko sartzen dugu aritzek, eta kendu inbikoiako pelotia. Ni petot gure biharra ondo ditzen badugu, Diego ikurre ez dela asko igerriko. Diego asko agertzen bada, galdu ingo dugu. Zabalak jokuz asko igon da, azken urteetan. Jon egule gehiago da eskumi erabiltzeko bai, eta horrek kontradizioa beti mobitzen dago gehiago. Naiz eta bi atzelaixek indartzuek izen, egule Jonen eskumi gehiago erabiliko dugu. Eta pelota, ez deuz galtzen hain beste pelota, oso fuerti da, txibonda pelotari bat azkerien oso irregularra. Ez bakarrik, aste batetik bestera, partidu bardinen irregularra da, baina karten baduen egune, zageruriko honentarikoa alda izen, ezta? Ibonek Gernika moduko fronto handi baten bere errebesagaz eta min asko itzen dago. Nik uste dut Ibonek pelea oso gorrokiko dela horratzen Zabalagaz, da, nok menperatzen daben nor, horri izango da, gako handi bet. Ibon da hor gakue, eta berentzako frontoi da, Frontorik honena Ibonentzako Gernika da. Pelotakin ez dekot oso klaru, Pelota motelagoagaz Zabala oso injartzu da, nik uste dut fuerte biko dela. Pelota barrixegaz ni pentseten dut eurek domina baldozkuelain, etxeton da kontra moduen pelota bizitxua eta biko dugule, zer bestela Ibonek atzien peloti ondo sartzen da, edo nondik heltzen da atzera. Aritzek min asko egiten du pelota bizigaz, baina badaki nip mina ondiz egingo dela bizizegaz. Diego pelota bizitxeagaz min asko egiten da, baina eskerreko orman ipitzen badugu errebesaz, min gitxe ben badugu. Ikusin biko da, lehenengo tantuen nokataten daben zer, ezta? Da gero, 3-4-5 tantu pastan dizenin, espadoan gure alde, kanbizio. Gogo asko da zegoen ginen, hau Winter Series jokatzeko oso ondo preparatu gara.
Gogo handixegaz gabiz danok, ilusio askoaz ia hau txapelketi zelan doien. Ikusten da danok nahi dugule irabazi, galtzen du ninen danokaz oso triste, eta hori hona da, hori kantxan igerten da, kantxan dana emoten dugu, eta nahi pentsa dut hori saletu epe igerten dabela, eta hori be arrakastaren puntu bat dela. Pasetan da biena Gerniken egiz esan, ez da paseo inoz bez. Lehen astelenetan jokatzen duen, apostuek 100 pertsona frontoien, oin politia bada, ezta? Herri guztize, alboko horrizetako jentie, ume asko, nik uste dut frontoi topera ikusti astelen baten oso postu. Aialai, neguko txapelketa eta aurrelariak ikusi ditugu partidari buruzko gogo eta egiten aurkarien doainak azpimarratzen eta irudietan duzuen mutiko berriz hau atzelaria da. Ibon Aldazabal berriatu erra, arestian esan dizuegun moduan. Guinness errekorraren jabe bera da. Oso mutil esplosiboa. Izaeraz eta jokoz, eta gaur motorra bero-bero eginda dator. Nik pelotari modun, topete otena da, velozidadie, potentxixia. Motorra guztete azte topera eukitxia, ondo zain dute. Txapelketa honetan, revoluzioiek topera daukitez. Ataketako presnau, kobra baten moduen. Erasorako prest dago, Ibon Aldazabal, Aion. Beti erasorako prest, ondo esan dabe moduen, atzelari oso potentia da eta hori da beran jokue. Eta hortxe doaz, lau pilotariak. Begira, armailak nola dauden gaur ere. 1400 lagun. Sarrera guztiak, agortuak. Finalerakoak ere bai, aspalditxo agortuak. Haiek ere, eta datorren astelenerako oraindik bakarren bat geratzen da, baina etortzeko asmori daukazuenok, mugi. Lehendabiziko sake aurdi. Beraz, Diego Beaskoetxeak, ertako semeak emango dio hasiera. 36, no? Lehendabiziko final erdi honi, eta garbi xamar daukatela dirudi. 106ko ateratzeko dira. Bai, Diego esan daulen, ez daukela oso argitzen pelota eta, baina seguramente igual pelota bajutxo batako da dela eta 106, 108 año baju, da. Orduan, hazi binteto lan ingo dira. Iskiaren pisua da hori. 6 gramuko iskia daukan pilota ateratzea erabaki dute. Nukleoa alegia. Eta hor ari da, Beaskoetxea. Anamaran probatzen. Bai. Estas dos salitas de la guía. Estira, txaro. Itxaroteko esan dio, ez urrutira joateko. Oraindik ere. Ez daukate argi. Barney, ez da partida. Oso antzerakoak. Ibonek dioenez. Aukeran dituzten, 106koak.
Eta horietako batekin abiatuko dute gaurko partida hau. Neguko txapelketaren lehen edizioko final aurrekoa. Venga, va. Sakea 10-4 denetik aterako dute. Eta aurkariak batak zein besteak aurrean izango dituzten aurkariak kontutan hartuta, sakeak kentzen gurutzatzen asmatzea funtsezkoan, Jon. Bai, gaur tantu eitzeko aukerak argizena seguramente hori izango da, ez? Azken oso atzelari potente bidoko ez, baina rebotatzaile hon bideo bai, eta seguru alkarri aukera honik ez totzela dako, eta zakerreztue aprobetxetan aleinduko ditzela bize. Lehen da biziko piloteoa. Ondo Zabala. Oso ondo ere, indartsu. Eutsi alda Zabale. Aire, segura. Mucho. Punpalaster, etzuen erraza, baina sartu erkiagak. Errebesez, atzera Diego. Eta pelotia eman indikako, pelota montago. Bai. Eta, buelta eman dute. Sartzera zikoala gurutzatu egin zaiola eta saskiratzeko ahaleginik ere ez du egin azkenean. Hortxe guzu, Geldi zegoenan Zabala, eta... Bai, ni pesto pentso dela Diego aire sarta dabila, orduen kentzen beste ahaleginik egin da. Diego sartu ez da nien, pizkat erdixen topau da, eta bueno, urdinek ez dabe jarraitzu eta buelta garbi garretxe eta listo. Zabala! Venga, pasado. Bai! Venga. Kubaz, Markinarrak gora joan zaio. Pelotean! Gabildarditik indarkantxean. Eta goiko lastairara alde indio. Eta gaur hor kontrol asko erakutsi biko Zabalak. Berak, impetu asko egutzen dago, pasau nahi egutzen dago askotan, eta gaur oso atzetik jokatuko dago, eskumiaz batez behamen, frontize txikixe ikusten da horratzetik. Eta eskumiaz paseta barik, kruzau, esker hormi topau, beste erabatera pelotik entzen alindu biko Diegoi, bestelan erregalo asko inaldutxu. Sartu egin da Erkiaga, txokora luze, ondo Diego. Zabala, amarterditik errebesez orain, gora. Venga, segi, haupa, Diego. Eta lehen da biziko pipilotak, Zabala galdutakoak izan dira, lehen entzun duzue, bere bi partidetako baten hasierari buruz horixe esan du hasieran urduri xamarnengoen eta pilota batzuk galdu nituen, gauza berak gertatu zitzaion Alda Zabali ere. Eta Zabala berak partido bisetan eitxu partido hasieran akatu batzuk, baina gero partido biseko zondo amaitxutxu eta bueno, gaur esperantza horrekin egongo da. Ongi gurutzatu asakea. Alda Zabal. Aire! Mucho! Ikain, Diego. Ezker Orman jarri du pilota hori Alda Zabalek. Zabalak saskiratzen ez du asmatu. Eta 3 eta huts. Eta atzean erabaki dira orain arteko 3 tantoak. Bai, eta oingo ebintzet, pelota gatxa izen da, harrimau jako, eta ni pestot Ibonek merito gehiago eukibela, Zabalak kulpie baino, baina azkenien beran 3 akatz, eta horrek psikologikamente behi gulera ingotze. Bai, eta bere izaera nolakoa den kontutan hartuta gainera oso mutiko urduria da, eta halako
tentsioko partida bat jokatzea. Ez da gero berriketa. Ez, da lehen esan da bena, ez, bi gran eslam bat utxu eta biztan semifinala galdu, orduan mugarri bat dauke gaur gainditzu nahi eta eragin gote seguru. Erki. Erkiaga. Ez dio ezar egin. Eta hemen sartu nahi izan du Erkiagak, baina berak nahi baino zabalerago joan zaio, erdizango trabatuta ere ibili da, edo lapraste edo ez da izar egin duen. Sartzerik ez du izan, eta zabalak pilota zaila izan du. Bai, baina hemen akatsa aritzek aurreko pelotazo egin dago, ez? Bai, ez dio ezar egin eskuinez. Zazpit erdizen hartu eskumia, eta bai, ez da eskuma potentea dauken aurrelari bat, baina bizen erdire botata gota eta oso motz bota dau, eta Diegoi eskure botate. Lau eta huts! Hasi besterik ez da egin hau, baina alde erra dago, lau tanto. Alde edo kontra izan. Alde eukio kontra neuki beti alde handixe. Amarretik Aldazabal. Erreboteko zulotik, Zabala. Erki, Diego. Aire, pega Edu. Eman beharrekoa dago oraindik ere pilota hau, Bai, ikustegako berotzik kostamikoako la pelota oso bajue da. Amarterditik Aldazabal. Joder! Eta berriz ere ezker orman Erki sartutako pilota izan da. Galdu dituenetan bi zailak izan dira, baina... Baina bost galdutako. Partida hasi besterik ez. Eta pelota honekin, Aritz kokoskan polaetan dabez, errebotera izteko pelota oso gatsak diez, orduen urdinentzako bintzet momentuz, gauzak oso ondo. Aritz errebotea zen maisu ikaragarria da gaur egun Bai, amaigatik erreboteatuta ez dago ezer. Claro. Eta pelota honekin amaikat baino aurrera batik ez dago erreboteuko. Diego. Erkiaga sartu da, atzera. Ondo Aldazabal. Zabala eskuinez. Ormabikoak txapara joan zaio. Saietxetik egindakoa, albotik egindako Ormabikoa izan da. Erabat engainatu du Erkiaga. Zeharo. Baina txintxera alde egin dio pilota, hemen txeuzue begira. Hori da engainatzea, Bai, pizkate, irularen eta mon erdire botata jungo bazan mon egin dugu postu hori, eta horra azkenengo momentu ezelan aldatu da ben. Eta Aritz totalmente saldut eukidea bila, baina txapara jugako. Venga. Bat eta bost. Honera sartu eire, Vale, zeuk, Euren pilota ateratzeko lehen da biziko aukera hause. Hasi gata, venga. Eta pelota honek beste soinua dauke. Eunda zortzikoa dau. Eta bestelakoa izango da bai. Ongi gurutzatu luze. Zabala. Aire libre. Biziagoa da, baina oraindik ere hotz dago eta... Bai, pelota barrixe da ondinok eta honeko ondinok lau bostanto pelote hau biko etxu kaltizitzeko. Amaikatik Zabala. Aire, tranquil. Aire, zeu.
Barru libre, libre! Barrua, atzelariak agindu dio, barrua libre, eta zeinen erki egin duen. Urrutitik egindakoa izan da, baina hain da artista, hain da egokia, hain besteko baliabideak dauzka. Bera baino zabalerako harrapatuta zeukan Easko etxea berarekin batera zabalera etortzera behartu du. Eta Aldazabal berriz urruti zegoen hor zoragarria. Bai, eta aritzen ejekuziotik aparte, Zabala oso ondo. Zabalak ezaute barru libre, tantue hor da, eta aritzen kaso egote, perfecto gota dut, eta tanto. Eta erkiagak bezain ondo edo hobeto entzun ahal izan dugu guztiok pilotariek dituzten paparrean jarrita dituzten mikroi esker. Diego. Ondo Zabala. Pilotaka da oso bizia eta Ezker Orman nola sartu duen. Batez behoize, ez? Ezker Orman Diego izelak ondo kendutzen, eta Ibon joko eskanpola dago, ez? Botekorrea juteko aurrere egon da, Diego natzien badazpada nahi desarteko asmuen junde, eta ez da heldu, Zabalak perfecto sartu dugu bixen erdire, eta tanto edarra. Kurtu eta txiretzen saiatu da, baina ez izatu berriatu erra. Erkiaga sartu egin da horrere. Erreboteko zulotik, ondo, Ibon. Zabala. Ikain. Markinarra. Eixigalda Zabalek. Presión, vamos, Diego. ¡Ya, campeón! Lehen da biziko rebotea. Erki. Ondo Zabala. Ederatzi terditik Aldazabal. Elkar hautsineirik bi atzelariak. Eta esfortzu asko eitzen, batez behi Ibon. Ezker Ormaio eta kontrolik gabe Zabalerako bidea zeraman pilota horrek. Indarrean zijoan eta sartzerik ez. Ispastertarrak. Bai, da, tantu emotza gu izen bazan, seguro Zabala jun eta pelota komodo bat eukiko latie, baina pelota asko botata onda eta aritze izaute zeu bakarrik, nien oie. Eta oso pelota gatxagatuako aritzei. Apa, Diego, venga, oitza. 6-3 berriz ere urdinen pilota kantxara. 10 eta laurdenean jagia egin. Ez luzegi azkenean. Osongi gurutzatu du luze, baina epaileak argi adierazi du luzegia izan dela, beste lau geratzen zaizkio. Gehienez, post pasa egin ditzake aurrelari bakoitzak. Handik aurrera. Luzegi ateratako sakea, zuzenean aurkarientza tantoa izango da. Ordegutxu! Sartzeko aukera, Saietxetik atzera. Eta gora! Lehen da biziko botean heltzeko denbora doidu izan du. Baina gero indarra hundiarekin, baina kontroli gabe, ez zuen batere garraza. Eta gainera, badaki buena erun bakarrik itxen badago, aritzek hartu eta tanto amaitzeko aukerazko dukuzela orduan. Piskat gitxuan nahi izen dago, eta alturiaz bintzete peloti aldanik eta gizien atzeratu eta nahi horretan bakora joak.
aurrelari errematatzaile hauek beste presio bat sartzen dute. Karo, ez hoxe da, azkenin bakarrik, beran presentizio bakarrik nahitxe egul aktibo ez egon, bakizu handa, bost kuadruen zain dauket eta ni lurriena, oza, Diego dauket bakarrik frontozu zaintzuk, ordu. Derrigor kendu bitzet. Erreboteko zulotik, ondito berriatu erra. Erkiaga, Barrura, Horda, Alda Zabal. Atzera Erkiagak. Eskumaz, moztu. Zaila sartu du Beaskoetxeak. Errebotea, Eskumaz. ¡Sale! ¡Barra, Barru! Errebese, Zerkiagak. Dika ingarra. Edarra, Jon. Eranban ere ezin. Azken honean, eramaten bakarrik saiatu da, ikusi du, pasatutako pilota zuela. Pasatutako pilotei indarrik ematerik ez da izaten, gehienez ere, eraman egin zezakeen horretara seioan da, baina ez da iritsi. Pelotaz oso nagota Jonek, azkenien. Emote bantxulara zoiela, Diego be igualen asko atzeratu da, pentsetan gitxia urtengo zala, baina bueno, gero asko urten danien, horre askotan alegintega aprobetxetan pelotik beratagarri indarra ez, baina ikusia zelan korputzera sartu jakon eta buena botaten nahiko zerin ukio. Partida berdintzeko aukera. Gorrientzat. Eta nahitxe bost eta utzazi, nahiko harin lortu dabe zeta parekatzi edo, bueno, batera ipini diez, eta euren pelotiaz ikusten da asko zerozua da bizela, batez ere Zabala. Amabi terditik. Markina Xemengo atzelaria. ¡Sale! Erra, Zaldazabalek. Zazpi terditik, Barrura. Barrura daizue baina, ezker orma jodu. Boztu Diegok sartu eta atzeratu Ispastertarrak. Jon. Barru! Ondo Diego. ¡Mucho! Ikain Erkiaga. Haze susto hartu dugun eta haze eskapada egin duen. Bai, ez dakit... Albotin pasau, kasko nemono... Nik uste kaskoan jo duela, hotxa bintzat alako atera du. Nik uste guk susto ontiago hartu dugula, hemengo ikusleek baino. Igual bai. Guk mikroi esker oso gientzuma ditugu. Eta nik uste kaskora joan zaiola atera duen hotxagatik. Hemen ez dugu ikusiko, hemen. Bai, kasko emote, bai. Eta eskapada rein dauz, arpeire juteko ez da guztebe biharri zen. Lengoan askoz ere indar gutxiagoz jotako pilotak ikusi zenuten, zer nolako ondorioak eragin zizkion Unai Lekerikari. Eta hor eskapada egin du, Ormabikoa oso zoragarria. Eta harrapatu eta pasa egin dituzte denbora gutxian, bost eta huts. Hasiera oso kezkagarria izan da Gorrientzat. Zabala urdinen pilotarekin oso deseroso eta kaltzaile, baina errematean huts bat egin du. Diegok aurkariak erabat engainatu eta gero errematea txapara egin du. Euren pilota atera dute Gorriek, Zabala askoz ere erosoago eta Erkiaga bere maisutasuna erakusten ari da. Bat ere indarri gabe, zeinen dotore sartu duen sarean. Bai, hori da, ez gainera aurreko bi hiru kostauek Barrure botautxu, Diego zuzenien funda oinbe Barrure eta totalen gaina dugu, Eta lehen pentsetan egonaz, errebotien be, igual aster ikusiko dugu aritzek biparet batze. Errebotaz oso ona botautxu Barrure, eta Diego bertan egon da, igual urrengoek Zabalera botagoten. Zabala.
Edarra, pelotazua. Bikaina izan da hori. Eta tanto, bikaina izan da benetan Zabalaren eskuinka da hori. Jo. Zelako txistu emoten. Bada hor gatza. 8-6 aurretik iritsi dira. Lehen joko honetako atsedenaldira. Gorriak eta orain Urdinek badute zer pentsa. Lehen bailen egin beharra daukate. Tantoa lehen bailen kantxaratu beharra daukate berriz ere. Pilota motelagoa. Aldazabal atzeko kuadroetan errebesaren bitartez nagusitzen asdadin berriz. Zabalak lan handiagoak izan ditzan. Eta Erkiaga jokoz kanpo guz dezaten berriz ere. Bai, ez, pelota barritxaz oso ondo hasi die Urdinek, baina gorroxek buelta emoti lortu dut eta bain momentuen ez bakarri jokoz, konfizantaz be oso gainetik ikustu joaz Aritz Zabala eta Urdinek badukie preocupaute goteko motiboik. Bai horixe, euk ere alaxe ikusten dut. Gune honetan nagusitasun handi erakusten ari dira Gorriak. Eta ea zer asmatzen duten Urdinek egoera hau iraultzeko. Eta Xabi Erritza eskatu behar dizut, gonbidatu batekin nagoelako hemen, elkarrizketen zetean. Ramon Gezuraga da bera, eta puntista handien familikoa gainera. Gabon, Ramon? Bai, gabon, olatz, bai, alantzi da. Koinetu Juantxo Jauregi, eta lehenguzo Ramon Aramburu, eta oindalo 30 urte hemen ibiltzen ginen pilo bat, eta hemen Ostabo etordanin, hemen apunte gara. Gaurkoan, Ramon ez dago gurekin zesta punta hitz egiteko, noski odolean darama, baina beste gai batzuetaz aritu behar gara, izan ere, Ukrainian gertatzen ari denaren arira, ekitaldi eta bilketa solidarioak antolatu dituzue, Ramon. Hori da, bai, guze lotzagarri betan gertatzen dana da, oindala 85 urte, hemen nire aita gonzan Gernikeko mundaketan, eta hemen pasesanak hain bardine paseten da. Eta orduen beberan, nire aita kontatesten orduen be miseria asko, gezur asko, informazio manipulau asko, eta gero gerra hostien 11 urtegaz eskoli emaitzu zen, eta bierrera, eta gero gozie eta palue. Ramon, nola lagundu dezakete zuen erakundean pertsone? Bueno, ni nauen erakundien, gu gara, ingara espezialista arak euse bidealtzen. Gu gabiz azkeni logistikaz, egoitze urrutia mungien pilo bat, gran pabelloien eitzidozku, eskertzekue, eta handa ibil gara, mataizelak eta adertzen dio furgonetatan, guk seleziona egiten dugu, ipini produktue bakotza beran lekuetan, paletiza eta gero kami eta dakardeu. Eta zer behar duzue? Geixen baten, bidana da medikamentuek, janariz eta gitxi hau, erropak eta gitxi hau. Eta importanti eroaten dugune, izen dizela kalidadekue. Esaten dutenen kalidadekue da, gure badugun erropa bat, pentsa gure dugule, gorbea erajuen aste bete. Orduen ze behar dugu erropa ona, polar bat, termikue, olako genero kalidadekue. Eskerrik asko, Ramon, eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Zeueri, eskerrik asko zeueri. Ukrainara begira Ramon Gezuragaren eta beste askoren begiak. Elkartasunak horrelako esetan erakutsi behar du. Ere ahala eta eskuzabaltasuna eta egoera tragiko horri lehen bailen bide matematen zaion. Beno, etenaldiaren ondoren, 7. tantoa Urdinentzat. 7 eta 8 hause behartzuten, eta lortu dute. Beste pilota bat aterako dute, aurreko ura pixka bat bizituta zegoen, hasiera hartatik, eta orain berriz ere motela kantxaratu nahiko dute Diegok eta Aldazabalek. Beren doainei etekina atera alizateko. Jauregi eta Aramburu eipatu ditu Ramonek, bikote bikaina, Jauregi Aramburu. Bai, oso ona ez, ni oso txikixen nintzen eure joatze benien, baina bueno, bauket, rekuerdo txiki bat bauket, haitxan kontra eta jokatze ben, eta bai, batez behar Aramburu frontoi honetan. Errebesista handia zen Ramon Aramburu. Bai, Ibonen estiloko bat ez egun, ez? Asko seguru hau, Diego izan daulen, Ibon irregularra da, Aramburu oso seguru izan, baina bueno, estilo baten oso antzerakoek. Biladoa, Erkiaga,
Atzera, ezin pasa. Erki Zabala. Atzera Alda Zabalek. Joder, la hostia. Eta hor... Saskien sartzen ez du asmatu Diegok. Berak uste baino barrurago izan du pilota hori. Bederatzi eta zazpi. Nik ez dut hor pentsatu bela gehiago zabalduak ola, eta azkeneko momentun peloti barrura izela. Ez hor, prest funda eta azkeneko momentun peloti barrura joako. Eta hemen pilota harin joaten da. Eta erreakzionatzeko denborari ez dio eman. Bai, eta zesti oso ez du, da, emoten dau Zabala dela, baina pelota bat eta gitxik abitzen da arotik arora, eta parien ipinibida. Luzegia izan da Erkiagaren azken sakea. Venga, Aritz. Venga, goizan, Diego, opa! Hamar eta laurdenean pumpa. Bigarren hori sake ikaina izan da. Bi. Zortzitik barrura. Alda Zabal. Eta peloti bizitzu da, Aritzen zelan eskatu zen ja boi. Alda Zabale gutxe egindakoa azkenengo hau. Errebesez pilota garbia zuen, baina lehen entxeago oraintxe bertan Aintxonek aipatu duen tarte estu horretan sartzen, ez du asmatu uztaitik uztairako tarte horretan sartzen. Hortxe duzuen. Bai, eta ja peloti ipini da Aritzen gustora, ikusi dugu tanto bitxartin parea bidezkatu dute boi. Badaki errebotien minetxeko gaitasun asko daukela eta hori momentuen oso pozik egiten Aritzen. Partida nahi zutenera ekarri dute. Hasiera kezkagarriaren ondoren. Bai, eta batez be Zabala hasiera txarra eta gero buelta motea, Zabala oso on bat ikusten gabiz. Barrura, hor da Alda Zabal iritsi. Eta atzeratu, pilotak da bizi-bizia ongi Zabala ere. Oso ondo. Azpiter ditik. Tento sale. Ahí te va. Bota Barru, libre. Barrura. Alda Zabalek lanak ikaragarriak izan ditu, baina eutsi egin dio. Eskumaz orain, txokora. Bazterrean zuen, zaila zuen, baina atera du Diego. Punpagoran Zabala, barruan ozta. Bota Barrure! Ormabikoa! Eta ezin Diego. Heldu behartzuela zirudien, baina sarea gain gainean. Eta ezin izan du, eta orain honetan Barrura entzun dugu, baina Ormabikoa jo du. Bai, eta ez duten alen, Barrure errebota oso botaten egon da, eta Diego airera heltzen egon da, eta jakin dau Diego oso aktibo da biela, eta bueno, aukera oso neuki dau, konfiantzia sentidu da, eta segi zen bota dute. Hortxe duzue. Punpa hundia egin du pilotak, eta... Bai, eta beste fronto baten, sariek gogorra dauen fronto baten, seguramente Diego pelota hori gatu eta botateko gai izango zan, baina hemen, ez dauken ez arian apoio hori, ezkerreko esko ipini berri zen daut, eta ezkerreko esko ipitzen mozu falta da. Alda Zabal, gora! Eta badoakie
badoakie lehen seta urdinei. 5 eta huts irabazten hasi dira, orain 12 eta piko partziala gorrientzat. Eta lehendabiziko joko honek bintzat. Ez du bat ere itxura honik, Diego eta Ibonentzat. Eta partiduek orokorrien bueltan dixo ikusi biogu. Komento dugu, lehenko postantuek urdinenak Zabalan faioek izen die. Bi behartute izen die, baina bueno, Zabalan faioek izen die. Horrek ez da ondo itzen berba eure gaitxik, 7 tanto itxue, lehenko postak euren erregaluek izen die, eta hoin Zabala oso ondo jokatzen dabil. Horren esperuen ezin die egon, eta eurek tanto egitzen espadabe, lan oso txarra dauk aurretik. Haba, Diego! Diego, etxia Ormabikoa, erra zarrapatu eta ez du barkatu. Bat ere arriskurik hartu gabe, Ormabikoa eta sarean. Eta aipatu berri duzunaren arira, estatistikei begira, datuei begira jarri eta horrageri da, Erkiagak dagoeneko 5 egindako dituela, galdutako bakarrarekin, Beasko etxeak berriz, oraindik egindakorik ez du. Hori da, hoxe da ikuste gune markadorien azkenien. Izan da gune behin da berri. 5 tanto gaitxik irazten azedie, baina 5 erregalokin. Eta arrezkero 2 tanto itxue bakarrik. Aurrelarisek tanto ikitzen espadau, 15 eralti oso gatsa da. Lehendabiziko partidan gaitzeko erakustaldia egin zuen Diegok. Zoragarri jokatu zuen, ondo baina hobeto. Erabat mendean hartuta eduki zituen aurkariak Aldazabalen laguntza bikainarekin, baina izarra partidako izarra zalantzarik gabe Diego izan zen. Baina gaur bat ere distirarik ez, eta partidak ez du itxura honik urdinentzat. Ez, eta batez be partidu hartan aurkari zepe oso floju ego ziren, bai Jokin, bai Imanol, eure maiatik oso berago ziren, orduan gauza bize kontau ziren, Diego oso hon bat, eta aurkari txar batzuk. Eta arrezkero, bai pentsetope bai, Diego aurkari oso gogorratu bautxula aurrien. Bai Goiko, bai Aritz, oso aurkari gogorra diez, eta beran maian be hori bestot nabari izen dela. Bai, aurkari izan ditu ondorengo bi partidetan. Amaitxu biko, zeta. Claro, ez da bardine, Arben kontra jokatu, edo Goiko edo Aritzen kontra jokatu. Arbei ez ebe kendu barik, orduen nik bestot hori be ikusten gabizela. 14 eta 7. Hauxe da partida iraultzea. Lehendabiziko jokoko azken sakea Erkiagarentzat. Aire, venga. Aire. Ez? Haba, Diego. Diego. Ormabikoa ikuskarria. Azkar eta erraz egin du. Ezertarako denborarik ez dio eman, abiatzekorik ere ez. 15 eta 7. Eta lehendabiziko zatian 5 pilota galdu ditu. Zabalak. Are bat gaiztoak baina. Eta 5 eta huts aurreratu dira urdinak, baina handik aurrera jokoaren ekimenik hartzerik ez dute izan. Zabala pilota honekin askoz ere erosoago, eta Erkiaga berriz, Pello Arantzazun bezala. Bai, ez, azkenien, harin lortu da buelta motie, eta hoxe da importantiena, ez. 15era ez da zetu soluzie, 5 eta galtzen azitxe, Monalban luzein jakuela, baina ez egiten emozi de buelta, eta batez be Zabalak emozi de buelta, ez. Zabala oso on bat ikusi dugu, eta Zabala on batetik, Aritz ikusgarri bat ikusten gaz. Zabala dominetan ikuste dugu, Ibonek errebez potentzia bat duke, baina Zabalak beran pelotiaz oso gustora ikuste dugu, eta Aritzei aukerak emoten, eta Aritz artista bat ala erakusten da. Bueno, gaur zenbat lagunek, zenbat pilota zalega aipatu diguten, atzoko partida gura, lehenbizikura, zer izan zen? 1294 pilotaka da. Eta pilotari bat izan zen, jo zituen pilotaka da guztiak balegoak izan zituena. Bat berak aldu gabea. Eta bizirik dago, ona etorri da, eta Olatzek ondoan du. Aurrera, Oier Etxebarriarekin, Olatz.
Bai, Xabier, oso ondo lagurtu duzu atzo egin zuen lana, eta bai, biziri dago, zorionez biziri dago, Oier, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, zer modu zaude? Ondo, apur tankak eta kantxaute, normala moduen, baina uste dut atzo egin laurok antzeko gongo dela, eta partida honetan disfrutatzen. Atzoko partida historian sartuko da zalantzari barik. Ez dakit, oso horra izan zen esan, baina bueno, azkenan importantena lortu gin, irabaztea, oin zein finaleko guz, da horretako prepareko gara. Hori da, aurrengoa finalerdia izango da zuentzat aurkariak eta datare ezagutzen duzu gainera. Bai, oingo barikoen ezurrungo handiko goa taunen, frontoi, ez dut inoz jokatu, oinantza frontoi bizia da, eta gogoltzu joango gara. Oier, hona etorri zara eta komentatu didazu lehen aldia zesta puntan zuzenean, atze abiadura. Bai, esan hori, batzu dut egiratzen da zelango abiaduran ibiltzen diren, zelango meritu dakien bakarrik pelota hartzeagaz, eta hori, telebizatik eta azken 3 astetan segitan ibilinaz, eta oindela bilatzen anaiak eta venga, libre dekogu baten, etorriko gara, da gaur libre dekogu, eta hemen gauz. Oso ondo, gozatzen utziko dizugu eskerrik asko Oier, zorte hon finalerdi horretan, ondo pasa. Ez hori, bardin. Oier Etxebarria, anaiarekin etorria gaur Gernikako jaialei pilotalekura aurreko batean Iñaki Artola ere ikusi genuen, jentartean harrapatu genuen. Unai Laso hemen zen gaur 8. Bengo astelenean hemen zen. Bizkarretarra. Ander Rimaz ere izan omen zen, bai. Eta Andoni Aretxabaleta bai, eta bai, batzuk ibili diez. Eta Iker Bizente berriz, Otsaga bituiz etorri zen. Iago Barrasate bai. Ia 3 orduko bidea eginda, Iago Barrasate ere hemen zen, bai. Kuadrillako Aimar ikusten. Hori da, Aimar Aldazabal kuadrillakoa, herritarra eta kuadrillakoa, eta... bai, erakargarria baita hau. Ai, la hostia. Venga. Zabalaren eskuinkada horrek pasatu egin du Diego. Oin be pelotaka da oso ona jodago, ez? Esker hormara botatu bat ez be. Eta hor, aurkari xai beti lantzarrak imitxe jakoz. Begira. Venga, hau, Hau, Venga, oiza. Azken unean esan dio Aldazabalek. Neuk, baina ordurago sartuta zegoen eta ez inies egin. Eta oin ikusi gu pixka lehen komentan ogarain, ez? Diego zakerrestora sartu da, eta ez da errematau. Lehenko unien danak errematau zitxun. Gaur, aurkarixek beste ikeixa imponitzen dau, eta ez da aina usart ibili. Eta Aldazabalek ezin. Bi eta huts, eta oraintxe reakzionatu behar dute. Bigarren joko honek ies egiten baldin badie, ja finaletik kanpo geratuak izango dira. Joko hau zelan edo alan irabazi beharra daukate. Bai, eta buelta oso handi bat ikusi bigu, ez? Aritzek eta Zabalak euren nien segitzen dabe, Zabala oso ondo ikustugu ondinok. Eta urdinek buelta handi bat emoten espatzi euren jokua, zetau erret galtzeko itxuri dugu. Joko sistema honek, 35 partida bat jokatu beharrean, bi joko irabazi beharreko honek, aukera hori ematen du, lehendabiziko jokoan askoz gutxiago izan dira, baina bigarren honetan utxetik abiatu dira berriz bibikoteak, eta horrek aukera ematen die, hain ondo hasi ez diren horiei, baina ez dakit ba. Bai, bueno, kasu honetan, behin da berriz komentagune ez, urdinek eurek hasi dio beto. Ez da bez euri txartu hasi dira. Orduan igual partidu izen ozeta izen baita antzerako izango zen. Baina bai, aukera hori moten dago ez, lehenengo galdu zenke 3, 4, 5, 6, 7 tanto gaitxik. Eta bigarren zeta batea itxik irazten mozu igual tanto gitzein de partidu irabaztozu. Emozio gehisa dauke sistema honek. Baina bueno, a ber gaur zapatzen dan. Baina orain erreakzionatu egin behar dute. Barru! Hormabikoa bat ere indarri gabe! Bai! Txapagaineko ikusgarria! Hori da txapagaineko hori. Indarra hundirik gabe jotako Hormabikoa izan da, bote handia egin eta sarean sartuko zuelako esperantzan.
Ez da sarera heldu, aukera ederra izan du Diegok, baina haze txapa gainekoa, Bai, ez, Aritzek perfecto gota dau, baina, hoxe, intentzio guztizaz. Boti emon eta sarera jungo zala, baina ez da berak nahi beste zabaldu, eta ero Diegok perfecto, hortik tantu bai edo bai inbida, eta txapa gainen oso ondo guztu dau, eta gainera ezker hor mietopau momentu honenien, ezker hor matik jota bera jautxea. Aurrena, Motela! Pega! Pilota Motela kantxara. Diego Beaskoetxearen sakea. Luze. Eta berroin euren pelotiaz. Pizka bat buelta emoti lortzen da bene asuntu bai. Venga, va, bai. Venga, hau ez totzuk entzen, Venga, aire! Zabala izango da gaztiena eta espentsia gitzen daukena, baina bueno, hor da Diego ipresiño pizka zarten, Hau ustotzuk enduko, beran belarri zen. Kendu dio. Bi, markabo. Bi esan dio txokora, atzera Diego. Zabala. Erki. Amaikatik, Markinarra. Amarterditik, Berriatuarra. Diego, atzera. Eutsi Zabala. Aldazabal. Jon. Igonek atzera, reboteko zulora kontuz. Ez da balekoa izan, baina arriskutsua izan da. Bai, leku barik gelditzu da eta horlakutan gainera askotan nahitxe peloti ez hartu arpeire eta torteko arriskoa. Pengatuko da. Lekekin ikusi gendun, suerte eukio, ze pixak katitxute mon gatuako bai zesti, bai peloti ez estan, eta bueno, minik ez da hartu. López tarda más metiendo aire. Piña. Oso ondo, Ibon. Venga, goitzen, Venga, Venga, tanto santu, Ibon. Papai. Tanto. Diotxa. Aldazabalek. Beaskoetxeari. Amarretik Berriatuarra. Ai! Eta Zabala gutx. 3 eta 2 urdinak aurretik. Diego Beaskoetxeak txapelketaren hasieran esan zuen. Agian hau izango da nire azken txapelketa. Hori esan baldima zuen, berak jakingo du eta buruan darabilela garbi dago. Bueno, nik entzunde dauketena bintzeta urtie bai izango dela azkena. Txapelketi ez dut pentsetan, ni pentsetot urte osue jokatuko da bela. Hori da nik atzenengo entzutena bintzat. Alegia, neguko txapelketa honek lehenbiziko edizioa du eta hemen behintzat. Bai, hori da, bai, txapelketa honetan bai, eta neguen, azkenengo negu izango dela. Bai, bueno, azkenengo urte izango da, bera fizikoki ondo topetan da, eta bueno, disfrutetin nahi dut kantxan azkenengo urte baten da. Aber, ikuskizun hon baten motuz. Eta gero hau ez da plaza bat gehiago Diegorentzat. Hemen goxea da. Aldazabal. Edarra. Ikaina errebotea, pasa eta behartu Aldazabal nahikoa egin du. Igonek. Erreboterako utzi behar, ez du pilotarik ukitu, jaso Diego, bila doa Erkiaga, Pumpagoran sartu, luze.
baina ezin. Se me ha caído, perdón. Agarre la adelante quédate atrás, Ezin. Erreboteatu. Bien tartera joan da pilota hori, batarentzat luzegi, bestearentzat laburregi. Bai, eta ben barri do gorrixen pelotie. Da gorrixen pelotiaz, Zabala oso ondo gabiz ikusten, aritzen betantu amaitzeko aukera geisha daukez, pelota bizizaz beti berretzau da errematera jokatu eta urdinek tantuari neitzi epiko dabe. Ondo erkiaga. Aire! Apa, Diego! Berriz ere erreboterako utzi behar. Txapagainekoa, ondo Diego! Eta berak bukatu gainera. Bai, pelota oso gatsa sartu dau, da oso gatsa ipini. Zabala aurrera junde gonda badazpadane aritza izegik eta Zulia topo da. Aurretik larri bili da, berriz ere erreboteatu egin du Diego, baina ez da erasoko errebotea izan, defentsakoa, eramatea beste helbururik ez zuen hor, ezin zezaken besterik egin, baina gero oso pilota zaila sartu du eta begira noin jarri duen gainera. Venga, Diego, apa, oitxe. Aurretik dira berriz ere urdinak. Easko etxea. Venga, Aritze. Aire sartu. Ika ingurutzatua. Vale! Gora. Gora joan zaio hori. Jon Zabalari. Oso gora ere. 5-3 urdinak aurretik. Lehen da biziko jokoa erabateko nagusitasunez irabazi dute. Gorriek. Bigarren hau. Erabakigarria izan daiteke. Hau ere Gorriek irabazten baldin badute. Partida amaitua izango da. Urdinak kanpoan geratuak. Eta lehenbiziko pikote finalista. Erkiaga Zabala genuke. Baina bigarren joko honetan 5-3 aurretik dira oraingoz. Diego eta Ibon eta 3. dena eman behar daukate. No? Zenbagarren pasa izan den galdetu dio epaileari eta 3. Venga, Aritze, aire hori. Agortzen ari zaio. Bai, eta aurrien eiztari bat dauke, así que kontuz ibilibiko dau. Venga! Erreboteko zulotik, Erki Aldazabal. Aire! Etxe! Aire! Ikaini. Erra, eutxi! Bila doa. Ez zuen erraza, baina ongi sartu du. Zabala, ahai. Pilota hori Zabalerantz zetorren, baina ikusi du pumpa barruan egingo zuela eta derrigor sartu beharrekoa zuela. Baina zaila zuen. Bai, pelota oso zaila, zabaltzen junda, eta peloti zabaltzen da, zube zabaltzen, kalkuleti besta erretza, eta ikusi da, heldu egin da, baina ez da pape beroso heldu.
Beno, egoera kritikoari buelta eman diote, 3 tantotxoz aurretik. Bai, ez da bezer berezirik egin, baina, bueno, euren pelotiaz fin dabiz, Zabalak pare bate utzein dutxuz, eta barrio aldetxu eduki, aber eusteko gai diezan. Atzera Diego. Zabala. Hori ere barruan, aurrekoaren antz pixka bat izan du, baina orain honetan Zabalerago zen, Zabalerago, behartuago. Sartu beharra izango zuen Zabalak sartzea erabaki izan balu, pasatzen uztea erabaki du, eta barruan izan da. Eta 3 tantutxo baino gehiago dira orain 15-era, 4 tantoren aldea, haundia da. Bai, ez dakit hor, ze alturatan helduan, baina hor, bestelan, bueno, ez aire sartu duk. Hor bestelan bintzet, bada espadan badabe, botela izter, bintzet, ipiniz ez die, baina aire sartu biban, eta bueno. Horro gaizetan datu di daukezunin sartu eta jarraitzie, baina argi ikusiko ban, eta lagetiela pente do. 7-3. Gaina sakea. Ongi Diego. Eskuinez erreboteatu Erkiagak. Asko etxea Garabesez atzera, Zabala. Eskumaz amaikatik. Eskumaz Aldazabal ere, zuen erraza, jeitsi, baina ez... Bai! Ezker Orman sartu du azkenean, bai! Saskitik irten zaionean ez dut pentsatu. Hain bihurrizi joanik, baina erabat gaiztotu zaio. Erkiagari Aldazabalek tanto pikaina egin du orain honetan. Aurretik larri bilida bera ere, hemen Zabalera pixka bat hankaioko ondixamarra egin iritsi da, baina azkenean berak bukatu gainera eta nola alda daitezkeen gauza gaintxon. Bai, hori da, ez? Hon ikusi gu, ez? Nahiko traketzeldu da, baina peloti sartzi dagatzi lortu da, ero portadi azkenengo momentuen justo aritzen alturan Ezker Orman sartu da eta aritzek ezin izin dut sartu. Eta bai, 8-3, brillo handiriparik, baina bueno, gauza konto eitzen, aurkari zen paioek aprobetxetan eta momentuz partiduen dauz. Aurrera Olatz! Xavier, oraingo honetan profesioko zesta puntako pertsonaia bat daukat hemen ondoan, Einautz-Alegi da bera, Einaut, Gabon. Kaixo, Gabon. Bueno, oraintze komentatzen ari ginen elkarrezketa honen aurretik, Daneatik etorri zinen azken pilotari horrietarakoa zara, nola izan da itzulera? Bueno, ondo, ez da, etxera huelti beti izen da pozgarri ez da, bueno, etxien gustora. Bueno, handik etorri ginen azaroan 14, da hemen beste etapa baten hasi gara, da gustora, momentuz gustora gabiz, da ia, pixkate frontoien ja sartzen hasina, zentzaietan, da hori, da bai barruen da bai kanpuen oso gustora. Nostalgia puntu batekin ero biziko zenuen oski itxiera hori? Bai, hombre, urte asko izen diez, bertan, behatzi urte indotez bertanik, eta azken ikustean amaieria, baina, bueno, ja azkenengo gune, izan gogorra, da, bueno, ja amaieria benetan ikusi gentzenin, honi mot, bizkate, igual, txapelketaren bat antolatu bida bela, eta gero jolasteko asmo daula, abendu da urtarri, da, ja, bizkatxo bat, ondinko amerikanuentzako eta aukeratxon bat dauen. Inaut, esan diguzu entxeiatzen hasia zarela, ze helburu jarri dizkiozu zure buruari aurtengo denboraldirako? Bueno, momentuz kantxa sartu bat izfrutan barriro ez da, handik etorri nintzen pixkat erreta, modun etorri nintzen edo, dako gitxiki, baina, on ja gogoa asesinaz, eta, ensaio batzuk gustora indote, eta gimnazio apur batea, eta kantxa apur batea, zia udalako txapelketaren baten jolazteko aukeren bate agertzen den. Oso ondo, bai, horrela den, eskerrik asko jau, kondo segi. Aiago genuke, aukeraren bat etorriko balitzaio, eta handik etorri eta orain besteko erabati aurre egin beharrean diren hauek, hemen ere, bizipoz hori, aukera hori, jokatzen jarraitzeko aukera izango badute. Beno, hemen tantoa egin beharra zaukaten, eta egin dute horriek. 4 eta 8,
Erkiagak egin duen 8. tantoa izan da. Bai, ez, aritzeke esan da, bueno, ja, venga, jokuen sartu biogu, tantuen, geure pelotia eta espada bigarren zeta irabazten alegin duz, 3. postera da, eta horre dozer pasaulik. Indartsu Aldazabal, ondo Zabala, erreboteko zulotik. 6tik eskumaz Ormabikoa, ikaragarria! Hau da Diego Beaskoetxea, hau! Orain arte errematerako doainak askorik erakutsi gabe izan dugu, gutxi ditu eginak, 3 besterik ez. Eta piparetaz egin duen lehenbizikoa. Erra izan da. Guria ez? Ba, eta hori hau pixkat ez, azkenien lehen ezagune. Ezin dago aurkari izan failuen menpe. Hauzo bat emon bia gaurrera, tantu etopau eta tantu egein. 15 heldu eta 3. zeta jokatu erain. Diegoren sakea. Oso ongi gurutzatu da. Aldazabal. 12tik Zabala. 9tik Aldazabal. Errebeskada luzeak. Barruan ozta. Eskuinez orain, berriatu erra. Unpalaster. Sartzeko agindu dio Zabalak. Erraz aetzuen. Horlakoak askotan sartu ditu, baina erraz aetzuen eta alde egin dio. 10 eta 4 eta zenbat korapilatu zaien bigarren joko hau gorriei. Erakutsi duten nagusitasunarekin dena 5 tantutxoko joko batean jokatu beharra oso kezkagarria litzateke gurentzat. Bai, eta batez be oso arriskutsu ez. Esan dugunez eta maitxu da nien. Konfitxantez gainezka egon die, Zabala oso bat ikusten ego, aritzek tantu erretzeitxe zitxun. Baina, ez dakiu ze pasaudan, total aldatu da partidue, 10 da laudoi ez, eta asko zaildu jakue, eta 3. zetera jokati postantora oso arriskutsu da. 9tik Erkiaga. Rebotea baina 10tik barrura. Ez dio aukerarik eman, Aldazabal. Barrura berriz ere, punpagoran sartu eginda Diego. Txokora oraingoan, ez du asmatu hor. Erkibon. Aze rematea eta ze pilota sartu duen Diego. Ikuskarria benetan, haze tantoa jokatzen ari diren. Bikain Gernikarra. Zabala, eskumaz 10tik. Erki Aldazabal. Makur egin eta nolabait jaso. Atzera. Beaskoetxea gerreboteko zulotik ezin Zabala. Lan asko eginda, tantoko horra jokatuta. Eta azkenean nekearekin zehaztasuna ere galdu egiten da. Oinak behar bezala tinkatzea zailagoa. Fresko eta ondo iristea zailagoa. Dena zailtzen da. Bai. Fiziku oso importanti da eta partidu aurrera doie, partidu gogorra jokatzen dabiz, batez batzera izen pelota asko gotaten. Eskantu da bakarrik, ez dala? Eta igual tanto honetan Zabala igerrezako hori ez. Eta orain Aldazabal joan da epailearen gara, izan ere aldageletara etorri dira gorriak. Aldageleko atean eskutatu dira behintzat, hortxe dituzu, Eta Aldazabalek epaileari esan dio, etenaldi bat bakarra ez dagoala. Bai, hombre, hemen nipestot aritzek oso listo esan daigun. Ea entzuten dugun zer
esaten ari diren elkarri. Eta beste bat. Vale? Ez desesperau, lehenamos eta olen txiki gazigu, Lehenamos eta eusten irabazi dugu, Lehenamos eta ez dugu irabazi tanto bitzen, Hartu eta bota, beste bat. Vale? Venga. Hori bat izu ditzen. Ez desesperau. Baina behu konfizantzia hartu, eure pelote hartu, eta tantu keidu. Hauxe miu lehenengo, eta urbildu. Vale? Venga, Jon. Lan psikologikoa egiten Erkiaga, atzelari gazteari une zailetan eutsi nahirik. Eta oso listo gainera, ez? Bai, Ibonek galdetutzen modun, etenaldi bat da bakarrik 8. tantuen, baina araudizek bai imentzen dau, zestie zulotute baukezu edo inbriek apurtute baukezuz, teipe ipintxa urtetako eukeri eta baukezu, eta askotan, nahitzen mimbre batzuk apurtute euki, ez da urtetan tantu zeituzu, baina, oine komeni jakon etenaldi bat eitxie, Zabala kantzaute ikusten izen dau, eta, berak azeri izan dau, kanpura noiet, teipe ipini biot, pixka bat Zabalaz berba ingot, tranquildu ingot, pixka bat izuguzazun ez, psikologiko lan pixkat ingo gu, eta aberrez eta iguelte moti lortu egun. Ederki esan du Antxon Alberdik, azeri, Erkiagak etenalditxoa egitea lortu du, Zumiz boturren bat libratuta izango zuen, eta hor dira berriz ere kantxan. 11-4, ongi gurutzatua. Zabala, errabesez. Zaldorri! Zabalera zuzenean ikuskarria izan da. Benetan ikuskarria Aritz Erkiagak egin duen erremate hau. Ikusgarri ez bakarrik. Oso gatsa. Zeitzue, zebez? Zuzenian Zabalera botati holan errebotetik. Oso gatsa da. Pues, venga. Korputza nola biratu behar izan duen, eta zein dar eman dion. Hor, Gerrixaz zenbat lagundu bidan, zelako inderreuk bidan hanketan eta Gerrixen, ez zileik ezin iztu. Eta gainera, frontizi emezelan zabaldu erajutzen, Diego zabaldu da eta peloti geixa zabaltzen zan. 5-11. Luzegi. Asko etxea zain. Hau ere ez da zeri makala. Nahikoa luze izan da hori ere. Oso ondo. Ongi aldazabal. Errebotek ingurutik. Erkiaga. Barrura ez. Ez esan dut baina tantoak horri izan da. Ez du hainbeste behartu, ez du ezker horman sartzerik lortu edo aurkaria pasatzerik. Baina orain honetan Diegoren utxa. Bai, gainera zuzenien joako Barrure, ez? Lehenengo zetien be bardine, lehenengo 3-4 Barrure botaten izetez. Eta gero azkenien aldatu da benin Zabalin suabe botatak tanto indau. Doinguen be, Zabalera botaban, Bipareta botaban, tanto izango zen seguru. Baina, Barrure botatien erabaki dau eta Diego kezin izen dauz hartu. Ormabiko dotorea, Beasko etxea.
horixe daukate errematatzaile hauek. Sakea erabat gurutzatzen eta kentzen espaldi mazaie. Sartu eta tantua bukatzeko gaitasuna. Saki ez da bape hona izen, Bost kuadruen hartu dau Diegok, nahiko zabalien, formatik oso separaute eta horre aritzek sake hobiekatetan badaki. Ateratzen badaki eta ateratzen daki erakutsi beharko du. Bigarren joko hau oso aldatskora jarri zaie. Luzegi. Laugarrena. Bai. Gehienez beste bat geratzen zaio. Handik aurrerakoak zuzenean aurkarientzat tantoak izango dira. Jon! Aire goi! Errebote ingurutik sartu Aldazabalek. Erreboterako Erkiaga Txokora erremate ikaragarria. Hau ere ez zuen barraza. Aze errematea egin duen. Txokoan txaparen gainean eta pasa. Bai, eta hor barrutik barrure gaina oso batxa da, Lehen zagune, gorputzez asko lagundu bila, ezker hormi oso urran daukezu eta ezker hormi librau eta gainera barrure, pelotei barrure eraitxia oso batxa da eta oso baita. Eta gainera txapa gainien oso guztu lagata. Zoragarria benetan. Hala jo, niri! Zazpi eta amabi. Aquí. ¿Tanto mío? 11-6. ¿Cómo? 11-6. ¿Cómo 11? ¿Yo voy 12? 13-6. Ah. Tanto urdin eman dago, Ha pitado bote. Tanto. Le ha pitado bote el de adelante a él. Ahora. Mira. La que le ha pitado bote el de adelante a Erqueda. No sé, ¿qué iba a sacar? Se la iba a restar. Boti Montzala. Boti Montzala. Hueskara horretaz konturatu. Ea hemen ikusteri. Bai, arrazo izango du, Alantxon. Bueno, No sé, hasta con el marcador. Arritzostena da aurreko juezak hori ikusi alizetie. Ze gorputza ez tapau bite derrigor. Bai, hori ala da. Baina ez dakit. Ba, 13. Urdinentzat epaileari hori begitan du zaio. Eta nortasuna erakutsi du epaileak, Bai, hori bai. Argi ikusi dau itxuriek. Nortasuna erakutsi duenez. 106. 106 gramuko pilota bai. Horresekin jarraitu nahi dute. Neuri, Pilota motelagoarekin atzeko kuadroetan Aldazabal nagusitu dadila. Venga, Aritze! Erkiaga jokoz kanpo uzten saiatu eta jokoa bukatu behar orain. Amairu eta 6, luzegia. Eta azkena izango du. 5 bat, no? Bost. Bost sake luzegi atera ditu. Diego Beasko etxeak hemendik aurrera. Aukera bakarra dauka. Luzegi ateratzen baldin badu. Laburregi atera eta bezalako xe zigorra izango du. Tantoa zuzenean aurkarientzat. Atzera errebesez, Erkiagak eta tantoak horri. Bai, eta Diegon pasek zet honetan ez da beragin larregi eukiko ja.
baina hirugarren set erabaki horretako oso importante izango da. Azkenengo sake honetan bertan ez altzuen izango. Hemen ja etzeukan... Baina azkenien set honetan asko jota beste sake bat atako dau. Eta sake bat izartzen bajako, beste 6 aski aukera daukez zeta amaitzeko, baina hurrengo setien irabazi nahi bau bosake atabiko txu, eta bostera zaki ekentzen ez badago oso txartu ibiliko die. Batez beharitzek isu hartuko da lako iruaren set horretan. Infetzeto bintzat. Hortzitik barrura. Errebotea, ikaina. Baita Diegoren erantzuna ere. Erkiaga, Ormabikoa ikaragarria. Nondik sartu den eta nola egin duen. Usainik ez dio hartu Diegok, Ez dago espero izen. Eta oin lehen aritz izen bada zer ise. Oin Diego. Orain Diego geten nahi du partida. Oin bera dukut bi mimbre solte eta oin neun egite ipe pintxera. Pixka bat, arreta pixka bat jartzen baldin baduzu, erreparatzen baldin badiozu, pilotarien saskiek gehienek izango dute gainean jarritako hori, Antxonek aipatu berri duen, deitzen dioten hori. Zumiz muturren bat libratutakoan, zesta pixka bat ahuldutakoan eta indartzeko eta jartzen dutena izaten da. Batez bera, zaietak babesteko, Zumitzek apurtzen du izenin, zaietak piztaratu itzen dieta. Zaiet horrei inderri pixkat emoteko, babes hori ipintzen da, ez da izena apurtuz, zaieta apurtuzko. Pelotie 300 kilometro orduko dator, peloti zaieta apurtzen bau, ikusitzen lehen, Einauz alegi entreviste dugu Olatzek, Einauz alegi ikusitzen Durangon partido baten, pelota sartu da, lako baten pelotie. Pasau jakon zestatik. Zaieta apurtu, alegia zulatu eta pasau, zulatu jakon, eta behin ikusitzen eguen zaieta hartien katitxute gaten pelotie. Baina Einauz alegi jakon pelotie pasau, atzetik urten. Eta hori ebitetako bat, eipe bizitzen. Zenbateraino beharra haute zeukaten lehen Aritzek eta orain Diegok, hori eurek bakarrik jakin dezakete. Baina garbi dago, taktikoki komeni zitzaien unean egindako etenaldiak izan direla. Batarena zein bestearena. Zabala! Ondo Diego. Amar terditik. Ezker Orman, espero baino gehiago irten zaio Diegori. Ezin izan du, saskian harrapatu, 9 eta 13 eta alde handia da. Jokoa 15 dela kontuan harturik, baina pixkanaka, hauek ere, gero eta presio handiagoa, aurretik doazenek ere. Bai, eta kontu zibilibiko diez, Aritz oso hausart bat ikusten gabiz, eta beran pelotiaz ikusi dugu lehen be. 9 kuadrotik petantu egin aldau, eta seguro buruko minazko mongotu zela Diegoi. Luzegi atera du Aritzek berak ere. Zemagarrena? Lau. Laugarrena. Lau daien, venga, opa. Honi bakarra geratzen zaio, Diegori bat bera ere ez. Txapara edo txapapera joan zaio Diegori. 10 eta 13 entzun txalo zaparra dau. Venga, Hey, venga! Bazirudien lehen da biziko jokoaren amaieran. Emoziorik gabeko partida izan zitekeela, baina badugu bai. Bai, eta ni bestot
reto honetan ondiok emozio asko egiko gule. Aukera politea izan du hor Diego, honek ere arriskuak hartu ditu. Baina galdutakoa eta datuetan, aurrelarien datuetan alde handia dago. Erkiagak 12 egin eta 3 galdu, Beaskotxeak 4 egin eta 7 galdu. Hor txokora eta oraingoan bai! Eta hor Zabalak jokatzen jarraitu nahi zuen. Bazpadan, No. Bosta segitzen inoz. 14 eta 10. Oraingoan ez du barkatu. Aurrekoan asmatu ezpadu ere, sartze erabaki du, errematatze erabaki du, eta dotore, beira. Eta bigarnean garbi zuen hori, Jon. Beira. Biak elkarren gainera, eta Zabalak sartu egin du, baina bigarren botea garbi egin zuen aurretik pilotak, baina Zabalak bada, ezpada jaurti egin du, eta epailei begiratu, Beaskotxea. Luze. Ei, ez. Barruan, osta. Zabalak, huts! Bana! Joko bana irabazi dute, beraz. 3. jokatu beharra izango da. Eta orain arte, joko bakoitza ze tanto alderekin, ze diferentziarekin irabazia izan den horri begiratu beharrik ez dago. Lehen da bizikoa, 15 eta 7 irabazi dute gorriek, bigarren hau 15 eta 10 urdinek, baina lortutako alde horrek ez du inolako eraginik. Hemen kontua ez da, tanto gehiago egitea, joko gehiago irabaztea baizik. Bai, hori da, ez. Sistema honek hori dauke. Pasauleike gaur izenleike urdinek irazi ezkero tanto gitxia inde irabaztie, baina bueno, jokuek irabazi bide eta hor bana doiez eta azkenengo joku hau gelditze jakue postera finalera zein sartu ikusteko. Beno, Kirolak ezinbesteko osagaia du, emozioa eta gaur izango dugu. Hor ikusi duzu markagailuaren gora beherak. Bina eta Iruna joan dira joko honetan, gero atsedenera 8 eta 3 iritsi dira, eta alderik ez izan dute gehiago murriztu. 10 eta 13 jarri dira, baina Beaskotxeak txokoan erki pausatutakoarekin lortu dute 14. eta Zabalak utsegindakoarekin azkena. Zaki gorri tanto gehiago. Gorri tanto gehiago egin dituztelako. Sakea berez zer da hobe? Atera behar izatea, ala erantzun behar izatea, Antion? Nik entrenatzaile kursuetan da klasik emotitxoaz, eta nik beti zatot euskal pelotako modalitate bakarra dela sakie defensibu edala modalitate honetan. Azkenian han aurrien aurkari bat daukezu, zuk oso atzetik atetuzu, eta han peloti hartzen motzue, tanto itxeko aukeraz. Jakina, aurkaria zein den ere, kontutan hartu behar da, zenbaiten kontra, arrisku ikaragarria du, sakea atera beharrak aldiz, sakea ateratzeak, zeure pilota ateratzea esan nahi du. Eta hori abantaila. Eta segun zen brototan eta zen materialekin, abantaila bat behizen leike, zezaki errebotera eta, incluso aurrelarin batek bipareta ataten badu tantu egin zeinke, baina orokorrien eta porzentaj altu baten defensibu. Bat eta huts gorriak aurretik, 3. joko erabakigarri honetan kitarakoan. Hor, Diegori gainetik pasatu zaio. Alda Zabalek, Unpalaster ezin izan du eta errebotean aukerarik ez du izan. Pasa, bueno, horretan berdinduta daude, dagoen aldetxoa, markagailuan dagoen, tanto bakar horrena da. Hemendik aurrera, batak zein besteak.
Sakeak lautik zazpirako eremu horretan errenditzen espaldi dituzte, zuzenean aurkarien zat izango da tantoa. Ongi gurutzatua izan da, Aldazabal. Aide, jodzi bitxak, bizi bitxak. Aide! Pilotaka da bikaina egonek, eutsi Zabala. Ona hori ere. Haze tantoa jokatu duen Berriaturrak. Errebesez Zabala ikusi zuen nondik sartu den, eta gero eskuinez eman egin dio eta baztertu egin du. Bai, eta oso pelota gatsa ipini. Bai, aritzen dako, bai Zabalan dako. Ikaina eta asko balio zuena. Pentsa zer nolako aldea zen, bi eta huts. Eta aurkarien pilotarekin jokatu behar, edo pana eta eurenarekin. Aber sakie. Ea orain sakea. Oso motzean, baina gurutzatu du. Diego. Txokora, eta pasa. Ikusgarria izan da ere. Asko arriskatzen ari da Aritz, arriskatu beharra dauka. Bai, badaki Zabala ondo dabiela, baina bueno, nervioso goleikela. Eta bera dala partidu irabazi dabena, eta pauso bat aurrera emoten dabil. Eta bai eurentzako, bai ikutzako ikusle moduen, nipestot hori zorra garrixe dala. Olako tantueke ikusteko keri motestu eta. Bikoteko izarra ispastertarra da, eta ez dauka lainopean egoterik. Distira egin beharra dauka. Diego, txokoan, Zabala iritsi eginda eta atzeratu, eta zai jarri ondo Aldazabal ere. Diego, ongi pausatua, Ormabikoa, ez da sarean sartu, txapagainekoa eta tantoa gorri. 3-1 izan du aukera Diego. Eta Zabala oso ondo orain honetan. Bai, oso erne egonda. Zakerreztu ere junda, ondo heldu da gaina eskatu diote. Aritze bota altzen testia bertzatzean, baina heldu inda oso ondo berbaite, eta gero Diego kamen eukio aukeri, ez? Tantu amaitzeko aukera paregabi eukio, eta ez dago aprobetxau da gero Aritzek. Venga, Aritze! Ez dago parkatu. Venga, Aritz! Eta zer nolako giroa daukagu. Eta ez dakit despistatuta izan ozer, baina 3. tantu da, 3 galtzen. Ni urdine baritzen, gatu ingo neban partidu eta ez da begatu. Ez dute partida gelditzeko erabakirik hartu, ez? Ongi gurutzatutako sakea, Aldazabalek atzera. Zabaldo, buruan! Barru libre! Utzi dute, barrua libre. Ongi Markina Xemengo atzelaria. Baina orain errebote ingurutik sartzerik ere ez. Barrura. Aritzek, punpagoran ezin. Errebote ederra izan da. Biak dira errebote atzaile trebeak, baina Aritzen errebesezko errebote hau. Dana mundu egun tantu. Orengo mailakoa da. Bai. Orain ere, non jarri duen pilota. Bai. Nitzako dudaipe barik, errebote atzaile onena da gaur egun, eta nik ikusi dutena bai. Kostauaz bintzat, oin bestelan bajatu eraioten pelotie, Ziboni peloti izai biltzeko eta Diegoi peloti ekentzeko, ze hori behin inbiban, ikusgarri da. Pilota zaleak zutik, geuk ere beharko zutitu. Bai, ikusi nahi dugu bai. Zerbait ikusi nahi badugu. Oso ongi gurutzatua luze gainera. 4-1, berriz ere erreboterako. Barrura. Eta hortxe bukatu da partida. Aldazabal heldu da, baina ezker horman izan du ezin. Bai, da pelota gatsa, korrik egon da, eta ezker horman horrek pelota nahiko gatsa. 5-1.
Eskerre asko, Sustotxo eta guzti, eta eskerrak eman dizkio Zabalak Aritzi. Eskerrik asko, aina zeri jokatzeagatik, niri horren beste laguntzeagatik. Arnasari buelta ematen laguntzeagatik. Taupadak gerreunean neuzkan garaian pixka bat osteko aukera emateagatik. Ez Taupa bakarrik eta burue bai, ez horre egon da momentu bat, nik ez dut komenta gule. Aritzek teipi pintxa utzen da benean, ikusi jau, Zabala hor momentuen, ez bakarrik Taupadak, ez? Burue be pixkat partiotik kanpo eukela. Oso atzelari berue da, oso sentikorra da bera, eta ikusten izanako partiotik pixkat urtzen dagoela, eta zelako ondo gatutzen, zaitxe bigarren set horri buelta emoti ez lortu, bizet konfizantzia buelta bote, eta gero hirugarren set honetan Aritzek zelako erakustaldi zemon da ben. Errebotea. Esan lehiken bakarrik jokatu da bela, ez errebotea bakarrik. Kostau gazbe, pare bat anto jotxu, Diego despistera harrapau dau, zelako valiente jokatu da ben, zelako inteligente jokatu da ben, eta zelako ondo jokatu da ben. Bost eta bat, aparteko distira izan du Ispastertarrak azken zati honetan bereziki datuetan alde handia dago aurrelarien datuetan. Bere alaxe erakutsiko izkizuegu. Aritzek 15 egindako izan ditu, galduak 3 besterik ez. Easko etxeak 5 egindako 7 galdutako. Hala eta guztiz, hirugarren joko honetara iritsi dira, Zabalak 1 egin eta 11 galdu. Hasiera izan du agamolko sokirikolo ikusi dugu. Igonek berriz 4 egindako eta 7 galdutako, gehiago egin eta gutxiago galdu. Gaur egindu burrunda Ibonen motor horrek, baina ezin izan dute irabazi. 416 pilotaka da, gehien Aldazabalek 115, gutxien Beasko etxeak 89. Ordu bete eta 23 minutu pasatxoko iraupena izan du. Gernikako Aialai pilotaleikuko neguko txapelketaren lehen edizioko lehen finalerdi honek. Eta hortxe duzu emaitza, lehen jokoa 15 eta 7 irabazi dute Beasko etxea, Erkiagek eta Zabalak 5 eta 8 galtzen hasi eta gero. Bigarrenean berriz, egoera iraultzea lortu dute Beasko etxeak eta Aldazabalek. 15 eta 10 irabazirik. Hirugarren jokoa jokatzera iritsi dira, baina hirugarren horretan bat eta utzkorri bana, baina ondoren Erkiagak erabaki du finalerdi hau. Eta hor izango da bikote hau, Erkiaga Zabala bikotea. Finala hundian beste bikotea berriz, datorren asteleeneko bigarren finalerditik irtengo da han favorito. Goikoetxe handia eta Aimar Aldazabal beste anaia izango dira, baina ez da bikote kamutsa. Jan Olaranek eta Nikolas Etxetok osatzen dutena ere. Eta protagonistak jada elkarrizketa setean, aurrera Olatz. Bai, dagoeneko hementxe dauzkat gaurko irabazleak, lehenengo finalistak nire ondoan, Aritz eta Jon eta Aritz, Gabon, zorionak. Gabon, eskerrik asko. Bueno, lehenengo finalista ofizialak, Aritz, zorionak, berriz ere. Eskerrik asko, partido oso gorra, ez da, bi partido ezberdin ondiz, lehenengo eurek hasi diz dominetan eta kupa katz batzuk egin duz. Gero ondo egin dugu berba, jakin dugu bakoitzak zein bidauen, eta lehenengo zeta maiera bastante hona egin dugu. Eta gero eurek jokuen sartu diz bigarren setien, ezin izan dugu ez ere pestuzko urten eta azkein bostera zubertia. Jon aurrekoan komentatzen zenidan hemen, orain arte finalerdietan gelditu zarela, txapelketa nagusian, azkenean iritsi da finala. Bai, kosta da, baina heldu da finala. Oin ametsa disfrututa eta, finalin partido darra itxegun. Aritz, bigarren set horretan arriskatzen, gehiago arriskatzen hasi behar izan duzu, ondo atera zaizu. Bai, eurek aldi atadazku, eurek enaz jokuen ez du jakin zarten, dana jonei izten izetzet eta enaz egon bate gustora. Eta indu, jakin du hori zeta gatsi uki dugule, baina hirugarren zeta konfiantzia eskuti eta geure ritmue, geure peloti pixkat bizitzi bai, geure tantukin.
oso garrantzitsu izen da, gero hirugarren zetona itxeko. Jon, zuke bazenekien euren estrategia zu kargatza izango zela, gogorra egin zaizu. Bai, gogorra fizikamente baino bitxa mentalmente. Hoitzut joan atzeko zulune gota, ez dut ondo eruten da biharren zetin hortxe faiagot. Kesin bihot hoize dominauten hauenin pasienti izeten apur bat. Eta bioi luzatzen dizuet galdera hau, gauzak hain ondo joan ez diren momentu horretan hor aldageletako bidean ikusi zaitu ez dugu hor elkarrizketa polita mantentzen. Zer esan diozu elkarri? Bueno, bakoitzak pentseten izen dagoena, edo nik neuk esatzen ze pentseten eban zuzendu bidea bela, konfixantzi dugu alkarreaz, badakigu aldotzen bata bestiari zer zuzendu edo eta ondo hartuko daule, eta partidu ondo bideratzeko esan bizin. Eta bioi luzatzen dizuet galdera hau ere, finalean nor nahi duzue edo nor ez duzue nahi? La pareja bitxe gogorrak, baina, bat elegitzotan, igual goiko esango neuko, sekulo ez gokatu beran kontra. Eta, politxe izango zen, berai irabazi alizeti edo, kompetidu alizeti bintzen. Oso ondo, eskerrik asko bikote, zorionak, eta finalean ikusiko gara ondo izan, Gabon. Eskerrik asko. Finalean izango dira Aritz Erkiaga eta Jon Zabala gustura daude. Normala, oso pozik egotie, txapelketa honek hartzen da ben dimensioiek ikusitxe, normala da. Beti nahizu finalien egon, baina, onako txapelketa daten, onako leku baten, onako publiko batekin inguruen daukentanaz, normala oso pozik egotie, eta, ni bestok dube pozik egoteko modu ingo zela, ze Diego eta Iboni ezerkendu barik, Aritz eta Zabala finalien ikustien ipestotan ontzago gozamen bat izango dela. Maia honetan Aritzek kriston espektakulo emoten dago eta ipestot nik esan bidan bat finalien bai ikusten nahi nebala Aritz izango da. Galtzaileak ere hortxe dira olatzekin. Beti esaten dugu batzuk irabazten dutenean beste galdu egin behar dute eta gaur zoritxarrez zuei tokatu zaizue, Ibon, Diego, Gabon. Gabon. Ibon, pena bat, baina ezin finalerako sailkatu. Pena bat ez, finaleko batien gatzi, azken baten partidu gorra joatugu, batera edo bestera alzan jauzi desenpatien, da euren aldera jauzi da, eta zorixonak emon, da ia aurrengokuen zuertie badau. Diego, lehenengo setean ez zarete oso ondo, aritu bigarrenen ordea bikain asmatu duzue jokoan azten nola sentitu zarazu? Lehenengo setien igual bajoitxu etokiot, eurek ez da izen batantu segiduen nina zen. Gero bigarren zetan, gure jokoen gure pelotiaz, da ondo bili gara, zeta irabazigu. Gero ja hirugarrenien, ez dugu azirte, nik uste dut partiduk gure eskuetan, da ez dugu azirte hor hirugarren zerdin. Ibon, ze uste duzu falta izan zaizuela hirugarren hori borobiltzeko? Azken baten ez dakit, zubertie bai, porque hirugarrez eta zubertiek asko, tanto bat edo bi zeure aldera jauzten badi, konfixantzi hartu zu, besti konfixantzi bajatzeko, baina bestelan partido guztiko hori indigendun ez, Aritzei kendu aldala jokue, baina Aritzek horre hirugarrezetien deitzu hiru laue beran gauzak eta aretxaz lortutxuet tantu, bentajatxu hartu dabe, eta gero ezkenien eurek erunda hori desenpateko, baina hori desenpateko beti holan izaten da, eta azkenin eure alde jauzia, eta ez dago esteik. Diego, suposatzen dut zuri pena berezia ematen dizula, ez da, Gernikako txapelketa honetan finalera ez iristea, esan zen egun segurenik azken urtea izango dela, azken txapelketa ez behintzat. Azken txapelketa ez behintzat. Ez, azkenengo txapelketi ez. Uden beho galazten baten, penie bai, baina, egiz esan fizikamente enaz etorri gaur ondo. Azte buru oso txarra bazeo, eta gaur, hirugarren zetien hori ikusik partidue, sinistu inzo da azkenien, baina, azkenien ezin izen da, ezta. Ibon, zuri ez dakit gelditzen zaizuna, anai animatzea? Onja kapun gaz, así que eguneko unin berai animako tzau, eta datorne aztien torreko berai animetan, ia zuertie badaukie, eta pintzet berak finalera alba daue heldu. Eskerrik asko bikote, plazerra izan da zuekin gozatzeko aukera eukitzea, Gabon, eskerrik asko. Bero, Aldazabal anaien arteko finalik ez dugu izango, bietako bat behintzat kanpoan geratu delako, bestea saikatuko ote da, datorren astelenean jakingo dugu. Goiko Erkiaga finalak sekurako morboa izango luke, izar nagusien arteko lehiak aparteko morboa izango luke, baina horri erreparatu gabe, finalean beraiek sartzen saiatuko dira Olaran eta Etxeto finalean.
finalerdi ederra izango daura ere. Bero, guk honen bestez emango diogu gaurkoari amaiera, datorren ostiralean abiatuko dugu asteburua, eta mailabian izango gara promozioko lehen finalerdiarekin, eta ondoren Labriten eta Ibarren maila nagusiko finalerdiak. Zoragarria izango da hurrengo asteuka ere. Besterik ez, eskerrik asko, pasa aste hon. Gabon.